Honen bestez, lehendabiziko ponentziari helduko diegu. Eta izenburuak badu bere gakoa, bere kontua, nik egileari galdetu diot, eta ez dit erantzuna izan, badulako esan dudan bezala bere gakoa. Nola autogobernatu hobeto, parentesi irekiko genuke, herriko hizkuntza, itxi parentesia, komunitatea. Mario Zubiaga, EHUko irakaslearen ponentzia izango da, bestela ere autogobernuaz eta autodeterminazioaz eta maiz aritua da gaurkoan autogobernua beti ere hizkuntzaren ikuspuntutik. Mario, zauden lekutik, azaldu zaitez zure txanda da eta. Bista nuen, Mario. Jende aurrean hitz egiten ohitutako gizona da, ez dut uste ihes egin duenik. Mikrofono kontuak dira. Mario, egunon. Egunon. Bakizu ordu beteko tartea izango duzula. Bai. 5 minutu falta zaizkitzunean ni agertu ingo naiz, orduan bera jakingo du bukatzen hasi beharra daukala, eta zuek zuen galderak pixka bat tajutzen eta zorrozten hasi beharra daukazuela. Argitu behar didazu izenburuaren kontu hori. Bai. Zurea da txanda. Eta behar bali bada moztu jazu mikrofonoa. Ez eduki zalantzarik. Egunon guztioi, ez dakiz 7. agurra dan, edo ongi etorria dan, edo 6. Gure politikarien agurrak eta gero. Eskerrik asko, gonbidapenagatik, eskerrik asko udaltopeko antolatzaileei, alako aukera emateagatik. Egia esan da, esango nuke, herrigintzaren abanguardian dagoela udaltop, egon dela azken urteotan, eta gure politikariek azpimarratu bezala azkenean askotan isilean egiten diren lanek urtetara emaitza izaten dute, eta emaitza azken 3-4 urtetan ikusi dugu, ezta? Euskalgintzak egin duen aurrerakadan. Eskerrik asko aldi berean antolatzaileei horratzean ikusten ditut batzuk gaia jartzeagatik, gaia eta izenburua. Gai jartzaile lanetan adituak jaioa zeate eta niretzako erronka polita interesgarria izan da, hain zuzen ere, titulutik, izenburutik hastea. Gure lanetan, unibertsitatean, normalean alderantziz izaten da, izugarrizko lan luze, astunak, trinkoak egiten ditugu, eta azkenean pentsatzen hasten gara, ze titulo, ze izenburu jarriko nioke lan honi pixkat erakargarri egiteko, ezta? Eta kasu honetan, ibilbidea alderantzizkoa izan da. Lehenengo izenburua jarri diate, eta izenburu horretara egokitu behar izan dut hitzaldia. Berso luze xamarratera zait, hori ere unartu barra daukat. Eta esango nuke aldi berean ere potxoz beteta egongo dala, zen horri batean unibertsitatean daukagun ohitura horixe dalako, behin eta berriro ideia batzuk azpimarratu eta errepikatzea hain zuzen ere apunteak eta argi eta txukun jaso ditzaten ikasleek. Hortaz, ikusiko duzu zenbait gai behin eta berriro errepikatzen ditugula hitzaldian zehar. Egia da, laguntza ere izango dugula, ez da berso, bapateko berso improvisatua PPT bersoa dela. Hortxe izango dugu aurkezpen bat, eta aurkezpen horren aritik jarraituko dugu hitzaldia. Hauxe da izenburua. Nola autogobernatu hobeto herriko hizkuntza komunitatea. Egia esan da, libertate txiki bat hartu dut, titulua izenburua eman eta gero, eta libertate askatasun hori izan da parentesia. Hori da, nik titulu edo izenburu hortan sartu duan gauza bakarra, parentesia. Eta esango nuke parentesi hortan dagoela tesia. Hitzaldi guztian zehar landuko dudan tesia. Eta amaieran azalduko dugu pixka zein dan parentesi edo tesi horren azalpena. Hizkuntz komunitatea, herriko hizkuntz komunitatea. Herrikoa eta herrikoa baldin bada tokikoa da, lurraldekoa, komunitatekoa, eta hori bada ardatz bat, ezinbesteko ardatza, gero ikusiko dugun bezala, gobernantza mota desberdinen artean, gobernantza mota jakin bati heltzeko, tokia, lurraldea, komunitatea, elkar ezagutza. Eta bestea hizkuntz, hizkuntz komunitatea, hizkuntzen komunitatea. Horixe da azkenean beste gaietariko bat. Eta zergatik diogu hori, baina zuzen ere hemen 3 hizkuntz komunitateko kidea ditugulako gutxienik. Eta intersekzioan hizkuntz komunitate bakarra dugu euskararena. Baina beste hizkuntz komunitateak ere baditugu. Horrez ere esan dugu, kudeatu behar duguna, eta kudeatu behar dugun autogobernua, eta Bingenek ondo aipatu du azkeneko erronka hortxe dagoela, hain zuzen ere
ekosistema bat kudeatzea dela. Hizkuntzen ekosistema bat kudeatzea dela gaia. Ez da bakarrik hizkuntz komunitate jakin baten kudeaketa edo kudeaketa horrek ezin duela ez ahaztu hizkuntzen ekosistema bat kudeatu behar dugula Euskal Herrian. Berriki, David Harvey autoreak eman du, ziurrenik, berak gero bere azkeneko liburuan aipatzen du zeharka Euskal Herria, eman du agian Euskal Herriari buruz entzun dudan, azken aldi honetan entzun dudan definiziorik egokiena. Askotan, galdu egiten gara diskurso politikoetan, zer garen, nazioa garen, herria garen, nazio forala, estatua. David Harveyk Euskal Herria definitzen du potentzialki errentagarria den konfigurazio kultural bezala. Potentzialki errentagarria den konfigurazio kulturala. Oso kontzeptu interesgarria da. Konfigurazio kulturala da, eta konfigurazio kultural horretan dago hain zuzen ere ekosistema hori, hizkuntzen ekosistema hori, baina aldi berean potentzialki errentagarria da. Eta horrek sartzen du, tartean, beste kontzeptu oso esanguratsu bat, garrantzitsu bat, gobernantzaren kontzeptua ulertzeko, eta hori merkatua da. Eta hori ere aipatu da. Eragile pribatuen eragina konfigurazio kultural horren kudeaketan. Hortaz, parentesi hortan daukagu, azken finean, aipatu dugun erronka. Parentesi horren azalpenean, eta ia ze punturaino parentesi horretatik haratago egin daitekeen hausnarketa bat autogobernuari buruz. Hain zuzen ere, nire naiz delako ez soziolinguista, ez euskara teknikaria, ez da nire gaia, eta segurunik gai horren inguruan, gaur, egunean zehar eta bihar, izango duzu aukera askoz ere proposamen zehatzagoak entzuteko eta hortik ikasteko. Nire lana teoria politikoa da, mobilizazioaren analizia, hori dira nire lanak unibertsitatean, eta hortaz, reflexioa, esango nuke, zerutiarra izango da, maila batean, edo ikuspegi batetik aztertuta. Zerutiarra, pixka bat, eztabaida teoriko oso goi mailakoetan agian sartuko naizelako batez ere hasieran. Goi mailakoa ez bereziki gai zailak edo trinkoak direlako, baizik eta gainditu egiten dutelako hizkuntz komunitate zehaz baten autogobernua edo inkluso autogobernuaren kontzeptua. Urbikita zerutiarra egingo dut hortaz hasieran, teoria demokratikotik eta gobernantzaren aldaera edo kontzeptu desberdinen artean. Bigarrenik, azken gobernantza mota horrek berriki izan duen bilakaera hartan, ze punturaino sortzen ari zaigun laugarren gobernantza mota bat askoz ere zailagoa dena guretzako, zailagoa batez ere kontrolatzeko, kudeatzeko, eta horren aurrean ze erantzun eman dakioken logika horri, ez zuzen ere lurralde gobernantza demokratikoaren kontzeptutik. Zerutiarra, zerulurrak beterik dauzka, zure diztirak esaten genuen, kantatzen genuen, zerutiarra noski ezin da bakarrik izan gure gobernantza, aipatzen genuen hasieran gobernantzak behar dula erroa, behar dula komunitatea, behar dula lurraldea, eta horren adibide bat emango dugu, eta adibide lurtar hori izango da, hain zuzen ere azken 2 urte hauetan Eusko Ikaskuntzak egin duen prozesua, bere kongresuari begira, Mendeurranen kongresuari begira. Eta azkenean itzuliko gara berriz ere aipatu dugun parentesi arteko horretara. Parentesi hori ia ken daiteken, zabatu daiteken edo ez, edo ze punturaino parentesi horrek ematen digun pista bat gure autogobernua oro har hobetzeko. Oroar, ez bakarrik hizkuntza komunitate dagokionean, baizik eta beste arlo askotan ze punturaino gure autogobernua hobetu dezakegun, hain zuzen ere euskalgintzak egin duen esperientziatik ikasita. Eta hori izango litzateke parentesiaren arteko azalpena, udal topera, nolabait eramateko ahalegin edo saiakera horretan. Bueno, ikusten duzu programak ematen dula gutxi asko 6-7 hilabete egoteko olako unibertsitate ikastaro batean. Eta hortaz, guztia 40 minututa ekartzea, ez da erraza izango, horregatik, lehen aipatu dudan mikrofono mozketa horrena, ez da era broma. Azkenuak eta horatzetik, egin behar bali madira, egitzazu. Urbikita zerutiarra. Autogobernua hobetzea aipatzen dugunean zertaz ari gara. Autogobernua hobetzaz ari garenean, oso gauza simple bat ari gara, demokratizazioaz. Gure burua gobernatzeko tresnak, baliabideak areagotzeko beharraz. Hori da autogobernua, gure burua gobernatzea, demokratizatzea. Zentzuk izan dira,
azken urteotan eta esango nuke mendeotan gurean eta Europako eta munduko estatu guztietan abian egon diren prozesuak. Prozesu horiek aztertu gabe oso zaila da gero txikira ekartzea nolabait jarduera, proposamenak, lanak, kasu honetan hizkuntz komunitatera, ze neurri batean hori ere atalka edo sektoreka edo arlo bakoitzean horri guztiak islatzen du hor jokoan dauden prozesuak. Euskeraz ikusten ditugunean, naziogintza, estatugintza, herrigintza, badirudi eduki ideologiko sakona eta gaina ideologiko jakinaren adierazle direla kontzeptu horiek. Orain oso modan dagoen beste logika bat erabiltzen badi badugu, nation building, state building, demos building, irutuko zaigu inglesez neutroago direla kontzeptuak. Baina nation building, demos building eta state building dira kontzeptu oso arruntak dira akademia anglosajoian. Horrek ez dauka inongo eduki ideologikorik. Naziogintza esaten baldin badugu, esango dute, bueno, ya están estos nacionalistas otra vez dando el tabarrón con la Constitución Nacional. Constitución Nacional, nation building, naziogintza edo herrigintza edo demosgintza kontzeptu arruntak dira akademia. Eta hiru horiek jokoan egon dira Euskal Herrian azken hamarkadotan. Hamarkadotan bereziki, baina esango nuke azken 2 mendotan gutxienik. Hor ikusten dituzue pixka bat zeintzu diren prozesu historikoien gakoak. Naziogintzan, historia jakin baten osaketa eta ondare kulturalaren hizkuntzaren errekuperazioa eta garapena, azken finean sentimendu komunitario baten sendotze, trinkotzea helburu duena. Herrigintza, hiritartasunaren osaketa eta osaketa hori erreibindikazio eta politika publiko barneratzaileen bitartez, elkarrizketa etengabekoa da mobilizazioa, demanda, erreibindikazioa, protesta inkluso eta horren araberako politika publikoak, eta horrela eraikitzen da herria. Eta gero estatugintza, azken finean, zu behar duzun egitura juridiko instituzionala, lurralde mailan behar duzuna, aipatu beste dimensioiek aurrera ateratzeko. Horiek guztiak dira azkenean demokratizazioaren azpi prozesuak. Eta demokratizazioa Charles Tilleren kontzeptualizazioa hartuta oso modu sinplean definitu daiteke. Herritartasuna, ciudadanía, herritartasuna are eta zabalagoa, are eta trinkoagoa, are eta berdinagoa, are eta demokratikoagoa izango da egoera. Konsulta, eta konsulta esaten dugunean, ez gara ari konsulta kakotxen artean, nolabait gure agenda publikoan dagoen konsulta horri buruz, baizik eta zentzu oso zabalean, herritarren gaitasuna baldintzatzeko agintarien politika publikoak eta agintarien hautaketa bera. Orduan, agintarien kontrol publikoa areagotzen den neurrian, demokratikoagoa izango da egoera, eta babesa. Eskubide eta askatasunen babesa. Are eta babestuagoak eskubide eta askatasunak, are eta arbitraritate gutxiego, are eta demokrazia gehiago. Hauek ulertzea, nik uste garrantzitsua dela gero galderari erantzuteko, gure autogobernua nola hobetu. Gure autogobernua nola hobetu, horretarako, kontutan izan behar dugu, norabidea zein den. Demokratizazioaren norabidea dela. Eta jokoan dauden prozesuak 3 horiek direla. Eta 3 horietan aurrera egiteko beharra, hain zuzen ere beko hontan urratsak emateko. Eskema teorikoa, sinplea, baino estatikoa. Horrek zer esan nahi du? Ez gaudela demokrazian bai ala ez, edo guain gaude edo ez gaude demokrazian. Gakoa da, demokratizatzen ari garela edo desdemokratizatzen ari garela egunero. Eta naziogintzan aurrera egiten ari garela edo atzera egunero. Eta estatugintzan, eta herrigintzan, eta horrek ardura berezia suposatzen duela. Ez bakarrik agintarientzako, baita ere herritarrontzako eta gizarte eragileentzako. Egunero daukagulako neurri batean aurrera pausoa edo atzera pausoa eman beharra. Eta zein da oro har mundu mailan bizitzen ari garen egoera, Wendy Brownek erakusten digun egoera, esango nuke nahiko kezkagarria dela. Maila globalean ari gara. Gero egia da, tokian tokiko logikak eta prozesuak agian ez direla hain ezkorrak. Eta esango nuke Euskal Herrian, oro har, azken hamarkadotan, demokratizazio prozesu hortan, herrigintza, naziogintzan eta estatugintzan egin diren urratsoiek demokratizazioan aurrera pausoa suposatu dutela.
Baina mundu mailan bizitzen ari garen egoera ez da hain xamurra, askoz ere gogorragoa da. Wendy Brownek aipatzen ditu zeintzu diren hor dauden logikak. Eragile ekonomiko handien boterea, eta politikak ze punturaino daukan gaitasuna indar ekonomiko nagusi hoien aurrean erabakiak hartzeko eta erabaki eraginkorrak hartzeko. Demokrazia SA bezala definitzen du autore batek joera hori. Hauteskundeak ze punturaino bilakatzen diren merkatu ariketa hutsa edo hutsala. Hor dago esaldi bat, klasiko batek esaten zuena, demokrazia gehiegi, demokraziaren etsai bilakatzen dela. Eta esango nuke patua gurea dala eta batez ere hemen lehen lerroan egon zareten ona da. Ze punturaino karga baden ia etengabe hauteskunde kanpaina batean egotea. Eta horrek nola baldintzatzen duen epe ertain eta luzerako estrategia bat planteatzea. Eta zenbait gaietan ezinbestekoa da epe ertain eta luzerako estrategia bat egitea. Eta ze punturaino oztopatzen den analisi mota hori, hain zuzen ere, egunero daukazulako lehia beste aurrean daukazun horrekin. Eta lehia hortan, lehia azkenean ez bakarrik epe laburrekoa, rekorrido eta sakontasunik gabekoa bilakatzen dela. Azkenean da, zeinek ze zaska ematen diozun Twitterren bitartez ondokoari. Eta zaskatik zaskara gabiltza neurri batean politikaren eremuan. Hori ere arazoa bilakatzen da. Neoliberalismoaren logika, homo economicus, kostea eta onura merkatuak aginduta. Hor ere, badago desdemokratizazio arrisku bat, eta hain zuzen ere hortik dator. Ze punturaino logika ekonomikoak, baina logika ekonomikoak bakarrik koste onuraren arabera definitzen direnak, logika horiek edakorrak diren, eta beste eremutan mantendu beharreko logiketara nola igarotzen diren eta nola inbaditzen eta konkistatzen duten. Kulturalen logika edo politikarena edo ongizatearena oro har ezin da neurtu koste ekonomikoaren arabera soilik. Eta badago joera hori. Eta hori arazo bilakatzen da. Botereen arteko teorian, botereen arteko tensioan eta elkar mugatze horretan ere badago beste arazo bat. Ze punturaino areagotzen ari den hain zuzen ere herritarron borondatetik urrunen edo urrutien dauden botereak, botere judiziala eta exekutiboa. Eta nazio-estatuen boterearen galera. Nazio-estatuen boterearen galerak beste soluzio bide baten eskaintza egiten digu, eta hauxe izango da hitzaldiaren beste kontzeptu ardatza, gobernantza. Badirudi nazio-estatuetan ja ez dagoela erabakirik hartzerik, erabaki horiek ez direla eraginkorrak, eta ez direla legitimotzat jotzen, horiek dira bi arazoak, eraginkortasuna eta legitimitatea, eta badirudi horren soluzioa gobernantza dela. Hauxe da nolabait lehenengo gobernantza aurreko sistema politikoaren funtzionamendua. Gobernantza kontzeptua asmatu aurretiko egoera. Herritarrak, erakundea, jarduera arautua definitzen duena, interes publikoa, eragile pribatuen lobin, presio taldeak, interes partikularrak bidezkoak, baina eragile pribatuen nolabait presio bideak sistema politikoaren ganako, eta gero gizarte eragileak, baina gizarte eragileak normalean agerraldi bezala, agerraldi demokratiko, irrupzio, haustura, mobilizazio, protesta, interes orokorgarrien izenean, baina neurri batean gatazkaren ardatzean kokatuta bereziki. Eta beste eragileak aldiz elkarlanaren ardatzean kokatuta. Hau, esango nuke izan dela, orain arteko, edo berriki orain arteko, sistema politiko arruntaren funtzionamendua. Eta ikusi da, zuzen ere, lehen esan dugun, desdemokratizazio prozesuaren arabera, legitimitatea eta eraginkortasuna kolokan dagoela eskema honen arabera. Zeintzuk dira, edo zein da, horri eman zaion soluzio bidea, gobernantza, fetitxe hitza bezala hartuta, gobernantza kontzeptua. Gobernantzak aldaera desberdina ditu. Gobernantza esaten dugunean, alde batetik daukagu, maila globalean esan duguna, ez da? Ja, esatu nazioek ez dituztela bakarrik erabakiak hartzen, beste eragile batzuk daudela hor erabakiak hartzen. Beste adiera bat gobernantzenean izango litzateke erakunde bakoitzak barruan daukan gobernantza, ze antolaketa daukan erakunde bakoitzak bere barnean, nola antolatzen duen bere erabaki hartze prozesua.
gobernu onaren adibidea, edo eredua, gobernantza esaten dugunean horrek esan edo gauzak ondo egiten ari garela, ikuspegi normatibo bat du gobernantza kontzeptuak, eta hor, beltzez, negritaz agertzen da adiera guri interesatzen zaiguna. Gobernantzarekin esan nahi duguna da aldatu egiten dela erakundea eta gizarte zibilen arteko harremana eta lotura. Eta hori berkontzeptualizatu egiten dela. Lehen aipatu dugun desdemokratizazioak zer dakar? Esan duguna, jerarkia, ordezkaritza publikoaren ahultzea edo ustezko ahultzea. Horizontalitateari bide ematen zaio, erabaki sareak, hain zuzen ere legitimitatea eta eraginkortasuna irabaztearren. Baina gobernantza mota desberdina daude. Eta hortxe daukagu azkenean benetako eztabaida politikoa. Ze gobernantza ereduaren alde egingo dugu. Eta ze gobernantza ereduaren alde egingo dugu Euskal Herrian gure autogobernua hobetzeko. Gure hizkuntz komunitatearen autogobernua eta haratago ere autogobernua hobetzeko. Bi dira, nolabait orain arte erabili diren gobernantza ereduak. New Public Management, kudeaketa publiko berria, hori izan da lehenengo urratsa, izan zen lehenengo urratsa. Hor, soluzio bidea oso sinplea zamon, estatuak ezin du merkatuari utziko diogu. Externalizazioa, privatizazioa, zerbitzu publikoak, esan bezala, externalizatu. Enpresa pribatuen logika eraman administraziora, ebaluazio etengabeak, produktibidadea administrazioan ere, herritarra bezero bezala kontzeptualizatzea. Hori izan da, norri batean, lehenengo hurbilketa gobernantzari. New Public Management bezala definitzen da hori. Horrek arazoak ekarri zituen. Zerbitzu publikoen kalitatearen kaltetzea, legitimidadea arazoak, desberdintasunen areagotzea, eta esan zen, bueno, igual buelta bat eman marko zaio New Public Management horri, eta asmatuko dugu, normalean gainera Bretañan dian asmatzen ziren loko gauzak, eta asmatuko dugu gobernu berria, New Government. Bueno, hor ez da merkatu gehiago, ze merkatu gehiago bakarrik ez da konponbidea, bueno, merkatu gehiago bai, baina horrekin batera parte hartze gehiago. Horixe izango litzateke, irudi simple honek erakutsi nahi duen gobernantza mota. Erakundea dago oraindik ere erdigunean, hori da panoptikoaren kontzeptuaren arabera, erakundeak dena ikusten du eta erakundeak datu guztiak zentralizatzen ditu. Baina aldi berean, posizio zentralean edo erdigunean egon arren, konstiente da parte hartzea, edo hobeto esan da parte ematea, sustatu behar duela. Eta hortaz, gizarte eragileengandik jaso behar duela. Herritarrengandik jaso behar duela. Eskema orokorrean ez da gehiegi aldatzen, ze elkarlan partekatua eragile batzuen artean eta erakundeekin batera nagusitzen da, baina aldi berea, bueno, parte hartzerako tresna batzuk bideratu behar dira zenbait erakunde, eta batez ere toki mailan, udal mailan. Horixe, izan da horre batean, gobernantza, merkatuaren zerbitzura zegoen gobernantzaren eraldaketa legitimidadea apurtxu bat gehiago lortzeko bideratu dena. Hirugarren gobernantza mota. Hemen aipatzen genuna azkeneko hirugarrera, azkenekoa ez, azkenekoa gero ikusiko dugu, hirugarren gobernantza bat. Gobernamentalitate algoritmoaren joera kezkagarria bezala definitzen duguna. Erdigunean, eta hau da, orain gertatzen ari dara, orain somatzen ari garen gobernantza mota. Oraindik ere, segurunik, hizkuntz komunitateari dagokionean, kezkagarria ez den, edo agian ez den gobernantza mota. Erdigunean jada ez dago erakundea. Erdigunea daudenak dira datuen kontrola duten enpresa pribatuak. Azkenean, informazioa boterea da, esaten zen garai batean. Egoera momentu honetan alderantzizkoa da. Informazioa boterea ez, boterea informazioa da. Boterea datuak dira. Eta datuien kontrola dutenak, eta horrekin batera ez datu 2, 3, 4, 5, big data hoien kontrola dutenak dira gobernantza eredu berriaren erdigunean kokatzen direna. Hori da norbetan panoptiko berria. Horiek dena ikusten dute, eta askotan ez dute uzten gure artean elkar ikustea. Horixe da norbetan gobernantza eredu honek daukan zaitasuna. Ze erakundeak erdigunean zeudenean,
erakundeak gutxienik, erakunde publikoak dira, hautatuak dira hor dauden agintariak, gardentasuna, erantzunkizuna adirazi behar dute, badago nolabaiteko kontrol bat. Joera hau, gobernamentalidade algoritmikoa bezala definitu daiteken joera hau, askoz ere arriskutsuagoa da. Nolabait, gobernantza odeietan, lehen zerua esaten du genuen bezala, orain odeietan garatzen ari den gobernantza berri horretaz arituko ginateke. Honen aurrean zer? Hor, gobernantza alde batera utzita gobernamentalitate kontzeptua atera dugu. Foucaultek bere garaian garatu zuen gobernamentalitate kontzeptua. Botere dispositiboetaz ari gara, eta hor boterea eta kontraboterea sare bakar batean biltzen dira gobernamentalitate kontzeptuaren inguruan. Botere konstelazioetaz ari gara hitz egiten momentu honetan. Botere konstelazio horiek gero dira hizkuntz komunitatean ja euskalgintzak lantzen dituen botere konstelazioak. Horiek dira pixkat kontzeptu horrekin batera datozen kontzeptu berriak, edo ideia berriak. Zein da gobernantza arriskutsu honi aurre egiteko modu bat, edo modu posible bat? Bain zuzen ere, teknologiak berak ematen dituen aukerak baliatzea. Ze teknologiaren azken urteotako bilakaerak konzentratu, monopolizatu egiten ditu datuak, 4, 5, 6, 7, 8 enpresetan guztiok ezagutzen ditugunak. Facebooketik hasi, Facebook hartzen du WhatsApp hartzen du Instagram edo Google, edo Apple, edo bestelako enpresak. Monopolizazio prozesu batean kokatzen dira azken finean datuen kontrol horiek guztiak. Zein da gobernamentalite horri buelta itzulia emateko bidea? Teknologia bera erabiltza eta teknologiak ematen dituen norabide berriak. Blockchain, berriz ere beste hitz anglosajoi potolo bat, blockchain teknologiak erabilita edo datu partekatu deszentralizatuen logika erabiltzea. Oraindik ere jauzi bat, segun hori kontzeptuala eta praktikoa falta zaigu blockchain teknologiari alde batek ulertzeko eta bitcoin eta eskema ekonomizista horietatik gizartera pasatzeko eta gizarte prozesuetara pasatzeko. Baina azkenean da datuen partekatze deszentralizatuaren filosofia. Informatikoa, algoritmikoa, baina konturatzen baldin bagara modu batera edo bestera lurrean gurean ere egiten ari garena. Azkenean planoa, zer da virtuala eta zein da erreala, askotan ez dago oso ondo bereizterik. Hortaz, botere konstelazio hontan, agenda, ekimena, deliberazioa, erabakia, kudeaketa, ebaluaketa, hori dira politika publikoen ibilbidean dauden urratsak, horiek guztiak erdigunerik gabeko botere konstelazioetan garatzen dira, edo garatzen hasten dira. Eta klabea askotan lehenengoa da. Zeinek definitzen du agenda? Zeinek definitzen du Euskaraldiaren agenda, Euskaraldiaren norabidea, helburua? Nola definitzen da agenda hori? Ze parte hartze eskema, bigarren gobernantza adiera hortan, parte hartze eskeman, ibilbidea politika publikoen hasi hasten da, eta gero horra datoz, parte hartzera, parte ematera, gizarte eragileen iritziak, ekarpenak. Botere konstelazio eskema hontan, agenda, ekimena, deliberazioa, erabakia, kudeak eta ebaluaketa partekatua da. Hasieratik partekatua da. Hori da horre batean berrikuntza gobernantza eskema honi dagokionean. Horrek suposatzen du legitimitate iturrien uztarketa bat badagoela. Hau da potoetariko bat, ze ikusiko duzu hemen dauden ideiak eta planteamenduak amaierako irudira ekarriko ditugula, eta oraingoz hemen utziko ditugu, hemen utziko dugu irudia. Baina laugarren gobernantza mota bat badaukagu. Hiru hauek ikusi ditugu. Lehenengo adaptazioa merkatu gehiago, bigarren adaptazioa egokitzapena parte hartze gehiago, hirugarrena algoritmikoa, gobernamentalite algoritmikoa, eta laugarrena da guk defendatzen duguna, eta udaltopen filosofiaren erdigunean dagoena, eta da, azkenean, konfiantza eraikitzeko bide zehatz, konkretu eta lurtar bat eranztea gobernantzari. Azken finean, blockchain teknologia algoritmiko horren gakoa konfiantza da. Beraiek trust bezala definitzen dutena, eta da, konfiantza algoritmo batek ematen du, eta konfiantza horren arabera, algoritmo horrek ematen duen konfiantzaren arabera, zuk ezin ez du besteak daukan datua aldatu.
Eta datu horiek blindatuta daude. Eta datu horien kateen bitartez osatzen da azkenean erabakia, edo osatzen da bitcoina, edo osatzen da datu bilduma. Baina algoritmo batek ziurtatzen du konfiantza. Kasu honetan, eta planteatzen den lurralde gobernantza demokratikoaren perspektiban, konfiantza algoritmotik haratago doa. Konfiantza da lurraldeak ematen duen konfiantza, komunitate sentimenduak ematen duena, elkar ezagutza, jakitea herri hontan, hizkuntz komunitatean bereziki, baino herri hontan 100 kilometro ditugula puntatik puntara. Eta ez dakit Eskoziatik egin duen bideoa, edo gure peletik egin duen bideoa, gure iparraldeko ordezkariak, baina iparraldeko ordezkariak, eta bertakoak, eta hangoak, eta herritarrak, sentimendu komunitate bat osatzen dugu, eta hor sortu daitezken konfiantza harremanak algoritmo batek, baina askoz ere indar gehiago dute. Errotu egin behar dira gobernantza harreman horiek, zentzu hortan. Lurra hartuko dugu pixka gehiago, eta hemen labur-labur azalduko dizuegu edo dizuet lurrartze horren adibide konkretu eta zehatz bat. Eusko Ikaskuntzak azken 2 urtetan aurrera eraman duen prozesuaren laburpena besterik ez da. Eusko Ikaskuntzak, ezagutzen duzu bere historia luzea, 100 urte bete zituen iaz, mendeurreneko kongresua abian jarri zuen, duela 3 urteko prozesu luze batean, eta azterketa bat egin zuen, noski, zer emango diogu garrantzia kongresuan 100 urte pasata, nola kokatuko dugu erakundea 100 urte pasata gero. Abagune horren azterketan, elementu batzuk globalak dira, hor ikusten ditugunak, 100 urte pasa dira, eta badirudi ez direla pasa 100 urte. Sortu zen unean, eztabaida ideologikoa maila globalean oso antzekoa zen. Egoneza ziurgabetasuna oso antzekoa zen. Talka ideologikoak oso antzekoak ziren. Modernizazioaren azkartze unea ordukoa izugarria. Oraingo egoeraren oso antzekoa. Modernizazioaren azkartze une izugarria bizi dugulako. Hortaz, kokatu beharra herri bezala, uholde horretan. Erantzunak ezagunak ditugu, zeintzu diren azkartze horrek edo horren aurreko erantzunak. Gotortzea, harresiak eta harresiak edonon, ala kohesio bat elkarkidetza. Eta herri gisa kohesionatu, elkarkidetza sendotu, eta harresirik gabe elkarrizketan jarri beste herri, eta kasu honetan hizkuntz komunitate edo kulturekin. Eta Euskal Herrian dagoen balio sistemak, Gorka Azpiauk agian horren inguruan zeo zer esango du bihar, balio sistemak aukera ematen digu, eta ereduen talka hortan, gure ustez, bide honetik jotzeko, eta autu ona egiteko. Ez harresiak handituz, sendotuz eta trinkotuz, ezik eta herri bezala dugun kohesioa eta elkarkidetza trinkotuz. Eta ez gara hutsetik abiatzen, hori izan zen beste koiunturaren analisiaren azkeneko partea. Ez gara hutsetik abiatzen, erakundetuta dugu Euskal Herria, Euskal Herriak, orduan ez bezala, duela 100 urte ez bezala. Demokratizazioan nabarmen aurrera pausoak egin dira 1918ko egoerarekin alderatuta, eta berriki bizi izan dugun gatazka aro, luze eta gogor horretatik irten berriak gara. Analisi horre guztiak definitzen ditu helburuak, eta definitzen ditu azkenean zeintzu diren helburu lorgarriak. Herri hausnarketari bide ematea, aspaldidanik ja existitzen diren loturak trinkotzea, gure gizarte eta erakundea demokratizatzea, eta azkenean, horrela dituta ala ez, Euskal Lurralde guztientzako nolabaiteko eztabaida konstituziogilea abian jartzea. Eztabaida konstituziogilea diot, kontzeptu potolo horrek daukan karga deskargatuz. Eta zer esan nahi dut horrekin? Ez garelari prozesu konstituziogile batetaz. Ze prozesu konstituziogileak dira estatuek egite dituztenak. Euskal estaturik ez dago. Euskal Lurraldeak erakundetuta daude, eta Euskal Lurralde gisa egin daitekena da, zeintzuk izango lirateken gure balizko Euskal Konstituzio baten eduki adostuak, denontzako baliagarria direnak. Hizkuntza mailan, kultura mailan, ekonomia mailan, hezkuntzan, arlo desberdinetan.
horri bide ematea izan da euskal ikaskuntzaren helburua. Metodologia? Metodologia ez zuzen ere aipatu dugu gobernantza, lurralde gobernantza demokratiko horren metodologia erabiltzea izan da metodologia. Uztartuz, legitimitate desberdinak, adituak, eragileak, herritarrak eta erakundeak. Lehenengo diagnostiko bat egin da liburu berdean, eta gero prospektiba minimo bat, agenda bati begira, balizko agenda bati begira liburu zuria. Gobernantzaren atalean, hauek izan dira ondorio nagusiak. Pixkat deskonfiguratu zait pixkat testua, hor daude azkenean eduki nagusiak. Joera ezkor batzuk somatu dira eta aldi berean ere baikor batzuk. Apatia politikoa, egia da badagoela neurri batean urruntze bat gai politikoetatik, baina aldi berean badago herri hausnarketa bat egiteko gogoa, somatzen da zenbait sektoretan. Erabakiguneak urruntzen ari dira, hori nabarmena da, lehen ikusi dugu zein den demokrazia esea eta globalizazio prozesua dakarren joera bat, baina era berean somatzen da zenbait arlotan euskalgintzan bereziki eta bestelako arlo batzuetan gobernantza eredu berritzaile baten aukerak hor daudela, urruntze hori gerturatzen dutenak edo aukera hori ematen dutenak. Lurraldeen desartikulazioa eta desintegrazioko joera ere hortxe dago, azken finean erakundetuta egotea lurralde guztiak, euskal lurralde guztiak ere egoteak badauka ondorio kezkagarri bat izan daitekeena, eta da bakoitzak bere logika, bere norabidea, nolaiz zentrifugoa hartzea. Baina sortu dira euskal erabaki sistemak. Eta adibide bat hementxe daukagu. Antolatzaileak direnak ikusi ditugu. Ez bakarrik parte hartzaile, aurten antolatzaile diren erakundeak hortxe dauzkagu. Hortaz, horiek erabaki sistemak dira, euskal erabaki sistemak dira. Ongizatea kolokan, noski, baina era berean giza garapen sostengarriaren balioa nahiko edatua dago gure gizartean, eta edatua esaten dudanean da alderdiz gaindiko eremutan. Alderdi gehienek konpartitzen dute, partekatzen dute, nor batean ongizate sistemaren oinarriak babestu eta defendatu behar direla. Ongizatea noski dator, ongizatea eta beste elementu guztiak agendan sartuta, balizko agenda hori definitzen dute. Ez dugu bereziki azalduko, ez dakit nola nabilen denboraldetik, pentsatzen dut 5 minutu, 10 minutu falta ditu da, eta nahiko nuke azkeneko irudia pixkat lasaiago aztertu. Hor, agendan, ikustu dituzue zentzu diran agendari dagokionean definitu diren hildo batzuk. Hildoak noski dira oso iradokizun bezala planteatzen dira, ez dira agenda itxiak, baina inteligentzia kolektiboa balioak, gazteak, kezka bezala, berdintasun arlo guztietan defendatu beharra, legitimitateen arteko uztardura, hausnarketa partekatua, koordinazioa. Hauek guztia dira, esan bezala, 2 urtetan zehar, 1000 eta piko lagunek saio, foro, elkargune, kongresu, jardunaldi, desberdinetan bildu dituzten ideiak. Eta askotan esaten, bildu dira gehien bat adituak, eragileak, eta horrek ez dauka zer ikusirik errealitatearekin, errealitate fisikoarekin, benetan gertatzen ari danarekin. Esango genuke, kolore gehiagi du, aurreko da pasako gara. Esango genuke, hauek guztiak modu batera edo bestera, ja errealitatean gertatzen ari diren prozesua dira. Errealitatean garatzen ari diren agendak edo errealitatean aztertzen ari diren joera negatiboak eta positiboak. Euskal ikaskuntzak egin duena izan da azkenean, gizartean dagoena jaso eta txukundu antolatu. Liburu berdea eta zuria sarean daude. Eta norbeten bali baditu sakonago eta lasaiago aztertu, hortxe dauzkate. Hau izango izateke norri batean nola lehenengo galderaren parentesi gabeko erantzun posible batek beharko lukeen hausnarketa. Nola hobetu gure autogobernua edo autogobernua orokorrean arlo desberdinetan. Itzuli gaitezen hizkuntz komunitatera. Eta honekin ja, hasiko gara pixka bat planteamendua amaitzen. Itzuli gaitezen hizkuntz komunitatera eta pentsatu dezagun hizkuntz komunitatea esaten dugunean, euskararen komunitateaz ari garela, baina hizkuntz komunitate horrek noski logika desberdina dituela Lasarten, edo Lodosan, edo Bilbon, edo Portugaleten, edo Urepelen, edo Bastidan. Hizkuntz komunitatea hortxe dago, baina nola autogobernatu edo nola hobetu autogobernua
galdera bakarra izanik, erantzun desberdinak izan ditzake, tokian tokikoak. Nola 7-8 urte, pixka bat ikustearren, nola euskalgintzatik ere nola bilakaera bat ere egindan gobernantza eredu berritzaile horren alde, planteatzen gendun, eskema simple hontan, zeintzuk ziren hizkuntz komunitatea autogobernatzeko eredu desberdinak tokian tokikoak. Eta ze punturaino uztartu behar ziren edo ez, edo aukeratu edo hautatu behar genituen ereduak tokiaren arabera, edo hizkuntz komunitatearen osasun mailaren arabera. Bereizten genituen identitate paradigma, eragin paradigma, botere paradigma. Ez ditut irudian agertzen dian testu guztiak azalduko, simplifikatuz esango nuke leloietan islatzen zala, hizkuntz komunitatearen autogobernuak behar zuena tokian tokiko. Euskal Herrian euskeraz, botere paradigma klasikoaren arabera definitzen den joera bat eta lelo hortan laburbiltzen da azkenean mobilizazio prozesu proaktiboak eta horrekin lotutako politika publikoak, ziurtatzea Euskal Herrian euskeraz egingo dala, edo euskera izango dala hizkuntza nagusia politika publikoen bitartez eta mobilizazio proaktiboen bitartez, euskaldunak euskaraz, ziurtatzea euskaldunak jada garenok euskaraz hariko garela, biziko garela. Eta horrekin lotuta zeuden arnasgunen logikak, ze hori neurri batan identitate paradigma horretan izango litzateke abia puntua, hizkuntz komunitatea bere baitan trinkotzea, eta euskaldun bilakatzen zaituna euskaraz aritzea izatea, eta ez euskara jakitea. Eta eragin paradigma, agian, leku batzuetan, toki batzuetan, erabili behartzen paradigma. Euskal Herrian baita euskaraz ere. Euskal Herrian gaude eta ziurtatu behar da, baita ere, posible dela euskaraz bizitzea, aritzea, ikastea, Euskal Herriko zenbait lurraldeetan. Eragin paradigma horrek eskatzen du, erakundetze prozesu desberdinetan, politika publiko desberdinetan, kanpotik, barnetik, eragin, zabalduz eta sakonduz. Argi dago, lurralde mailan, Euskal Herrian baita ere euskeraz lelo horrek baditula proiekzio instituzional lurraldezko jakin batzuk, Nafarroan edo iparraldean, baina baita ere autonomia erkidegoan, tokian tokiko hizkuntz komunitateari kasu eginez. Hauxe zen pixka bat egiten genuen planteamendua 2010-2012an, eta hor, egiten zen analizia zen, agian aukeratu behar da, edo lindar gehiago marko zaio logika bati edo besteari, segun nun gauden, eta zeintzu diren egoerak. Ze aldatu da, edo ze aldaketa somatu dugu aurreko eskema horretan? Aldaketa azkenean da, gobernantza ereduaren aldaketak ze punturaino lagundu dion edo elkar lagundu duten euskalgintzak berak egin duen ibilbide kontzeptual eta praktikoan. Eta azalduko naiz. Paraleloki joan direla, gobernantzaren eraberritzea, muturreko lurralde gobernantza demokratiko horretara heldu arte, eta euskalgintzak egin duen planteamendua. Euskalgintzak normalizazioa helburu, pribatutik publikora egin du, eta publikotik komunera egin nahi du. Komuna da, guztiok daukaguna, eta arrunta dana, bi zentzutan. Eta komuna egiteko egin duen ibilbidea da azken finean gobernantza ereduak egin duena, euskalgintzaren barnean bereziki. Lehenengoa gatazka eredutik, pribatutik publikora pasatzeko, eta gatazka eredu zen mobilizazioa eta erakundean arteko talka elkarlan isilbidezkoa, eta horrek pausua emateko aukera eman du pribatutik publikora. Publikoak azkenean ziurtatzen duena da, erakunde publikoek, autonomia erkidegoan bereziki, ziurtatzea, ofizialtzea, nolabait esan da, euskararen presentzia, hezkuntzan elementu kurrikularra bilakatzea eta bar. Eta hurrengo jauzia, eta bigarren jauzian parte hartzea ezinbestekoa izan da, hirugarren jauzia egiteko. Bigarrenetik hirugarrena, bigarren gobernantza eredua aplikatu izan da. Hain zuzen lehen esaten genuna, parte hartzea. Euskalgintzako eragileak
parte hartzea prozesu publikoetan, erakundeen prozesu publikoetan. Eta hori berrezkoa izan da hurrengoa emateko. Baina ja ez gaude ez lehenengoan eta ez da bigarrenean, hirugarren gobernantza ereduan gaude. Elkarlanean, botere konstelazioan, eta horixe da hain zuzen ere komuna den kontzeptura, publikotik komunaren kontzeptura pasatzeko ibilbidea. Korrikak, langak gainditzen ditu, fisikoki, simbolikoki, kontzeptualki, Euskaraldiak langak gainditzen ditu, hain zuzen ere, komunaren bidera jotzeko. Kontua ze izango litzateke, gareko espirituak eskatzen duena, horixe da, elkarlanaren elementu hori. Galdera izango litzateke, posible da euskalgintzak erakutsi duen bide horretatik jarraitzea eta parentesiak kentzea? Edo parentesian dagoena erabili parentesi gabeko galdera horri erantzun bat emateko? Hortaz, ikasi dezagun parentesi artean egindan horri buruz, edo hortaz, edo hortatik, kendu dezagun parentesia eta esan dezagun nola autogobernatu hobeto gure komunitatea. Hori izango litzateke azkenean benetako jauzia. Joseba Sarreondiek esaten zuna, eta nik uste hor bere hitzak ekartzea egokia dala pixka bat filosofia hori adirazteko, modu neurri batean literarioago batean, oso ondo adierazten dulako bere esaldiak, hasierakoak eta amaierakoak zein den garaiko espiritua, zeitgeist edo garaiko espiritua. Non dagoen gaur egun pulsio utopikoa, ezta? Behar dugun pulsio utopikoa. Pulsio utopikoa hain zuzen ere dago euskal komunikazio espazioan. Horixe da premiazkoena. Euskal komunikazio espazioa, ondo ezagutzen duzun euskal komunikazio espazio hori, benetan sortzea hain heterogenitate territorial eta kulturala duen herrian. Pulsio utopikoa momentu honetan elkarlanean dago. Paradogikoa baldin badere. Horrek ez du bukatzen gatazkaren beharra, ze gatazkak azkenean zabaltzen duena da, oraindik ere imaginatu, iradokitu ezin ditugun eskubideak, hor zain daudenak, demandak, reivindikazioak, horiek sistema politikoa ekartzeko gatazka ezinbestekoa izango da beti. Eta hor beti izango du gure herriak pulsio utopiko bat. Gu izan geha vanguardistak eskubideen reivindikazioetan, berdin zen pensionistak edo feministak edo nadalakoak. Horrekin batera datorroain pulsio utopikoaren parte bezala, hain zuzen ere, elkarlanarena, komunikazio espazio komunarena, eta jardunaldi hauetan dauden tituluak ikusita, izenburuak ikusita, ezkontza, jostea, lankidetza, elkarrekin, hori guztia ez da kasualidadea. Eta nik uste honekin ja, agertu zea eta baitzeko unea iritsi zaidalaen seinale. Mila esker. Eskerrik asko, Mario, agertu zera esan duzu mamua banitz bezala, hala izango da, gaur biharretan. Galderen momentua da, eskola garaian bezala egingo dugu, beso altxa eta mikrofonoa emango zaizuen, nola nahirenik badute hasierako galdera bat, Mario, hor uste dut izua barreiatu duzula pixka bat aretoan, delako lainoetan dagoen gobernantza kontu horrekin, laino asko dugu Euskal Herrian gainera, eta esan duzu 100 kilometro bueltako elkarlan horretan dagoela gure indarra nolabait esateko. Ez alda hala ere hori Barça Ibar bat, ez alda Goliat Daviden arteko borroka bat? Nik uste, elkarlana eta lehia batera datoz beti. Batera datoz beti eta bien arteko uztardura horrek erakusten du azken finean, aipatzen dugun demokratizazioan aurrera egiteko bidea. Odeia esaten nuenean, eta pixka beldur hori edatu baldin bada norre batean, nahita edatutako beldurra dela, kezkagarria da batez ere ze neurruetan galtzen ari garen kontrola, gure bizitzaren kontrola eta gure bizitzaren erdigunean dauden ehundaka, milaka datu, gure datu personalak eta personalak ez direna. Kontrol hori galtzeak suposatzen du azken finean demokraziaren muinean dagoen kontzeptu eta printzipioa hankaz gora jartzea, eta da erabakimena. Guk gure buruari buruz eta gure etorkizunari buruz erabakitzeko gaitasuna, ahalmena edukitzea. Horregatik kezkagarria da eta horren aurrean daukagun aukera bakarra da esatea, bueno, hor odei bat dago, baina finkatu dezagun odei hori gure mendipuntetan eta finkatuz gero eurila etorreko zaigu, datuak etorreko zaizkigu, datu odei horietatik eta ziurtatuko dugu odei horien kontrola neurri batean badugula. Gu daukagun abantaila da elkar ezagutzarena, aurpegiena.
demanda etikoa azkenean, injustiziak sortzen duen demanda etikoa da buruz buru, aurrez aurre sortzen den demanda etikoa. Osa, elkar ezagutza fisikoa, herri txiki bat izatea, berdin zait, city, region, ciudad, region, ez dakiz zer, berdin du. Osa, herri txiki bat izatea eta oraindik ere sentimendu komunitario bat zendu ukitzea. Horrek ez du esan nahi, lehiak sortuko dela eta gure barne lehiak ere direla norri batean aberastasun horren parte. Zuk hitz egin ala galdera gehiago datozkiz, baina aukera emango diegu etorri direnei, beso altza dezala galderan bat duen edonork, ez da sinisten inor galderarik ez duenik. Ordu betean Mario hizketan aritu ondoren. Igual horregatik hain zuzen ere, nik uste hau liseritzea ere... Esan dago guztia esan daute dagon. Igual sortuko dira gerora. Egia da lehendabiziko ponentzia izan dela eta hor hotzotzean gaudela. Rompere el hielo esaten da gazteleraz, ez dut inor kautsiko ba. Berba da horre odeietan dauden boteretsu horien aldekoa edo beren alde dutena injustu da, ez ditugula ezagutzen, ez? Ez dutela lotxi pasatzen gure aurrean, zezuk esan duzuna egia da. Azkena elkar ezagutzen dugu, nik zerbait egiten badut, zuk badakizu nor naizen, ni zuk badakizuna nor naizen, eta hor alako lotxa bat edo sortzen da, ez da? Erantzukizuna eta gardentasuna. Hori dira norri batean demokratizazioaren hirugarren zutabeak eskatzen duen. Bermatzea, azken finean, badagola erantzukizun bat, eta badagola gardentasun bat erabakitzeko prozesu horietan guztietan. Eta momentu honetan, ez da bakarrik gainera kontua edo arriskua enpresa gutxi batzuk kontrolatzen dutela, baizik eta kontrol horren mekanismoak ere, mekanismo teknologikoak ez ditugula ezagutzen. Neurri batean, Joseba Gabilondok esaten duen bezala, ari gara erdi arora itzultzen, eta erdi aroan ere jakituria leku gutxi batzuetan zegoen. Jende xeak ez zuen ezer ezagutzen. Bazeude monastegi batzuetan jakituriaren gordailu ziren leku batzuk, persona batzuk. Momentu honetan, Josabak esaten duen bezala, Gabilondok esaten duen bezala, erdi aro medievalismo horretara bueltatzen ari gara, eta jakituria, mundu honen norabidea definitzen duen jakituria, gutxi batzuk kontrolatzen dute, ezagutzen dute. Gu dauzkagun gailu hauen benetako dinamika teknologikoa ez ditugu ezagutzen, zein daki hemen programatzen. Igual hemen batzuk egongo dira. Eta askotan zer jakin nahi dugun ere... Baina programatzen benetan, programa da azken finean, gure mundua eta bizitza markatzen duen logika algoritmikoa. Dinok ez daki programatzen. Askotan, Mario, zer jakin nahi dugun ere beste batzuk erabakitzen dutela. Bai, noski, agendaren definizioa lehen esan duguna gakoa da, ezta? Zertaz hitz egin behar dugu egunero. Zein da gure egunerokotasuna markatzen duen agenda eta nola sortzen diren agenda horiek. Guk egingo, nuke beste ordu bete elkarrekin baina, baten batek galdera bat izan behar du. Bai, han, txokoan. Bueno, bat abestean atzetik handan okasiko zarete berrez. Aprotxatuko etu. Esan behar dukat? Bai, Mario. Ura ateko. Ura, bai. Urre faltarik Euskal Herrian ez dugu aintzat. Lehen esan dut, 2000 eta ez, udaltop 19 zela, traola, alegia eta hankasartu dut. Da udaltop 2000 eta 19. Beraz, berbador, hariko zinaten saiatzen eta telefono aldatu nahian ere bai batzu, baina ez da telefonoaren arrazoa nire hankasartzea izala. Bai, bota galdera. Egunon, entzuten dira zute bai. Bai. Zen moduz edo zer nolako osasunez ikusten duzu gure komunitatea? Alegia, hitz egin dugu komunitateaz, gobernuaz, baina nahikoa trinkotasunez edo nahiko trinkotuta ikusten duzu gure komunitatea, alegia ikusten dugu euskera transmisioa edo batzutan galtzen nahi dela, esaten dugu ere hainbat belaunaldi berriek edo ez daukatela euskal referentzia garbirik edo ez dutela historiaren edo hainbat arloren berri handirik. Zemuzko osasunez ikusten duzu alegia gure komunitatea zatitu egia edo aurrerantzean beren interesak bateratu ahal izango dituzte? Hori galdetu nahi nizuke. Bai, erantzun gazi gozoa emango dizu, da pixka bat inteligentziaren ezkortasuna eta borondatearen baikortasuna esaten zuen Gramscik, ezta? Eta pixkat joko hortan kokatu beharko genukela erantzuna. Alde batetik zabaltzeak suposatzen du kantitateak suposatzen du kalitatean galera bat, eta hori adibide oso xume batekin pixkat azalduko dizut, eta da nik teoria politikoa eta mobilizazioaren analizia irakasten ditut Leioako Unibertsitatean. Eta hasi ginean olako gaiak eta irakasten, euskarazko klasean, egongo zian 8, 10, 12 ikasle. Momentuetan, bigarren kursuan ditut 50 ikasle.
50 ikasle horiek autu bat egin dute euskeraz ikasteko teoria politiko garaikidea. Baina klasean erdiak ez du euskara hizkuntza normal bezala erabiltzen beraien artean, elkarrizketan. Hortaz, alde batetik irabazi dugu kantidadean, baina kantidadean irabazteak suposatzen duen horri batean ere agian galera badagola intensidadean. Eta nik sumatu dudana, eta garbi esango dizut, ez emango erantzun polite bat edo politikoki zuzena. Arrisku bat badago, neurri batean, euskal hiztunen eta euskaldunon komunitatean bi komunitate sortzeko. Nik jende gaztearen artean ikusi dudana. Alde batetik, euskeraz bizi dena eta euskara esango nuke ama hizkuntza edo autu argia duen komunitatea, eta hori sendo ikusten dut, trinkoa, hau da adibide ikusten argiena. Eta gainera, esango nuke, berritzailea, iradokitzailea, estrategia berriak asmatzen, bizia, oso bizia, eta gero dago beste komunitate bat, neurri batean euskarara iritsi dana ikuspegi kurrikular batetik, badaukala atxikimendu bat, baina euskararen bizipena beste modu batekoa daukana. Eta nik han somatu dudana klasean izan da, ez dira elkarrekin eseritzen. Eta hori benetan kezkagarria iruditu zait. Eta nik uste Euskaraldiaren aleginen bat da hain zuzen ere, elkar ez eseritze horren edo ez bizitze horren langa hori apurtzea, ezta? Eta gainditzea eta normalidade batera iristea, baina, klaro, egia da, Euskaraldiak bilatzen duena dela euskera ezagutzen ez dutenak edo oso urruti daukatenak, edo agian belarri preste egon daitezkena, baina oraindik ere belarri prestez, baina hortik gertu, atxikimendu minimo daukatenak, hurbiltzea eta simpatikotzat jotzea euskararen komunitatea. Atsegin, erakargarri, akaso horiek ez dira euskaldunak izango, baina ikusten dute, eta ETV-bin ere, sukaldari hauek ere euskerazko hitz batzu sartze dituzte, eta gero eta gehiago ikusten da, normalizatzea, komuna bilakatzea esaten genuen, ez da, publikotik komuna izatera pasatzea. Baina, haien kasuan arazoa ez da hori, ze beraiek euskaldunak dira. Beraiek euskaldunak dira. Baina, beraien euskararekiko bizipena desberdina. Horregatik, esango nuke tokian tokiko, lehen esan dugu tokian tokiko estrategia badaudela, eta azpitik dagoen gobernantza eredu bat ere badagoela, ezta? Nik azpiko horren alde egingo nuke, eta azpiko horren ikustet balio behar duela ez bakarrik euskaldunak ez direnekin daukagun langa hori gainditzeko, baizik eta euskaldunak direnak eta euskararen zentralidadea sentitzen ez dutenak, hoiek ere trinkotzeko beraien euskararekiko nolabait atxekimendua. Lehen esaten genuen pixka arnasguneetan, euskaldunak euskaraz. Hori da, esango nuke, bigarren erronka, bitxia balimada ere, edo ez harritzekoa, euskalariak daukana. Aho bizi norentzako dago pentsatuta, hain zuzen ere euskaldunak euskaraz aritzeko. Nik aho bizi engo nuke nire klasean. Ze horren beharra ikusten dut, belarri prest denak dira euskaldunak. Horregatik igual, aho bizi eskema hori sendotu beharko da zenbait lekutan, eta zenbait eremutan. Belarri prest bezain beste, Aho bizi norentzako dago pentsatu, eta non dago pentsatu, hemen lasarte horien dakizuen bezala. Bueno. Kuñatxoa sartu berra zegoen. Beste inork galderari baldu? Ez. Mario, mila esker, zure ekarpenagatik eta pentsatzen du gozatuko zenuela eta horrekin geratuko gara. Eta jarraituko du gozatzen gurean zen. Hori, oso no, eskerrik asko.